Atzean duten eraikuntza hau ikusiz, badakizuen nun nagoen? Ikuslentzule janarion maitale ongitorriak Nafarroko janariak saio honetara gaurkoan, Xaloa Telebista berar hurbildu da hementxe gaude Ibardinen. Atzean biok benta eta bertan Mirentxu jatetxean plater goxo-goxo bat prestatu behar dugu. Ongitorriak Nafarroko saioak, Nafarroko janariak saio honetara, bazen hasi behar dugu eta. Eta gaurkoan berako pagola arategien gaude, hementxe Ixiar eta Nerea. Eskerrik asko gurekin ebatiatik. Konta guzu pixko bat, zuen arategi hau nun dagoen kokatua? Pues arategia Altzateko plazan dago, berako Altzateko plazan, eta, bueno, beti hemen egon gara. Orain dela zenbat urte hasi zinten zuek arategi moduan lanean? Pues hau da 1940 urtetik. Hori da, eta zuek zate hirugarren edo laugarren belaunaldia? Hirugarrena ja? Beira zenbat urte dauzkazuten hemen lanean, eza? Erraiguzu pixko bat, zenolako eskaintza duzuen eta zer aurki dezaken hurbiltzen den bezero batek edo? Ikusten gauzpile bat, vitrina bete-betia dagoela? Hemen arategian badugu produkta honitz, badugu zerria, gero ere bai oiaskoa, eta oiaskun tartean dugu arantzakoa, dela aitz ezaguna, ekologikoa. Gero ere badugu aretxea, dela baztanekoa, agiz goxua izaten dena, eta behi ere bai, eta temporadatan izaten dugu ere bai baztaneko bildotxa. Hori da, kumea eta hainbat Nafarroko produktuera baduzuela. Baitir ikusten dut, lantzen duzuela San Jakoboak eta horiek pixot erraiguzu zer desberdintasuna duen, milanesa, San Jakobo, zer? Milanesak adibidez egiten dugu zerriarekin eta izaten du barrenean jamon jorra, urdai azpikoa eta gazna. Gero San Jakoba dugu jamon jorta gaznakin, eta eskalopiak aretxin filetia, tozineta eta gaznakin. Horren bakotxe badu bere zitasuna. Hori da. Zuek obradore bazate baitere, eta zuen izena, pagola izena, baita lotua txistorrarekin, ezta? Konta iguzu pixko bat, zer nolako lotura dagoen, hori da, txistorra eta pagola. Bai, bueno, pues hemen nere atia eta nere ama hasi ziren txistorra egiten, normalin txistorra zen, igual arategiko subproduktoa, eta hori zen gelditzen den aragia pixko ditxusia edo zerbait, pimentoiakin gatza eta hori egiten zen embutido bat. Hori lehen horrela egiten zen, ez? Edo zen gauzakin erotiko moduan, sartu dena eta txistorra egin egin. Eta nire ama aukera zuten, pensatu zuten, zeba horrela izan behar dela. Igual egiten altzen produkto bereixiagoa eta aragia onakin, pimentoia, gatza eta baratxuriakin. Eta hori zen, eta hori segitzen dugu. Hori da, zuekin duzena, ez? Lefotua etzez gehiago ez, hobetu hori dena. Eta horretarako erabiltzen da beti txerri aragia. Erran duzu piper hautsa, ez da? Bai, piper gorria, gero baratxuria eta gatza. Importanteena da aragia izatea... Primerakoa, ez da? Beti berdina. Eta proportzio berdinan, proportzio gokia arrautzea. Hori da, behar du xingarra, eta bertze aldetikan ere grasa ez dezan aragi, ez? Magro hori. Zeren eta sobera magra sartzen balimu da... Sobera idortzen da eta orduan sobera fuertia. Hori da. Eta beti mantentzen duzue, kalidade berdina, ez da? Bai, regularidadea, eta urtero eta urtean zehar, ez da? Hainbat sarire irabazte dituzue, txistorrakin, ezagunak ikagarri ezaguna zarete, baina badauka berezitasun bat txistorrak. Idortzerakoan edo
gu bizi garen lekuan ikarrizko ezetasuna dugu, eta hori mantentzeko eta kontrolatzeko behar dire sekadero berexiak edo, ez da? Bai, makinaria baita ere hitz importantea da gauzak ongi egiteko, eta, eskerrak dugu amasadora, embutidora, dena baziokin, hori nahi dut erran, masa ongi nazten da, pimentoia, gatza, baratxuria, aragiakin, eta, gelditzen da hobeki. Eta gero, sekaderoa hitz importantea, zeba hemen humedadea unitz badago, eta hori sekaderoa kontrolatzen du temperatura eta baita ere humedadea. Hori da, ez balimo da ongi lortzen, hori ondatzen da, ez? Hori da. Haizu, eta guk erosten badugu itxin txistorrat, nola mantentu behar dugu? Kanpoan, edo neberan sartzen aldugu, edo nola egiten aldabe? Hobeki, normalin txistorra behar du temperatura ez sobera hotza. Ez sobera hotza, zeba pimentoia reakzionatzen du beroakin. Orduan, egoten bada ati edo gradoan, hori nahi dut erran gelditzen da xuriagoa. Eta berotasunakin rekuperatzen du kolorea. Orduan, kanpun... Hobena kanpoan. Bai, kanpun, eta zintzilikatzen baduzu, ja... Hobena, ez? Eta gero, frixitzerakoan, hainbat tokitan ikusten dugu olio putzo batean, ez? Hori horrela da, zuek konbenigarri bertze modu batean egiten duzu egiteko, nola? Frixitzeko bena da olio txantxa bat, olio gutikin, ez da? Hori da. Eta gero, zua ez izatea ez agiz fuerte, ez agiz suabea. Ez erretzeko. Hor puntu batean arrautu eta hori da hobena. Zu erdi batean edo kontzia eta mantxo sobera oliokin edo ez da hitzongi. Koipetsua, atetzen da, eta hori da zuek gustuko duzuena edo zuen produktu nolako den, eta egizke olio gutxi behar dola, ez da hori egiteko? Bai, zuen produktua aurkitzeko bai arategian eta telefonoz deitu daiteke eta eskaera egin, zuek bidaltzen duzue, modu egokian, beti freskotasun hori mantentuz eta... Bai, saltzen aldugu orai momentuz, lehen saltzen genuen kanpun, orai bakarrik hemen arategian, eta gero hori da badugu web horrila, eta informazioakin, eta gero telefonoz deituta, bialtzen dugu transporte de frio, eta normalin egun, 24 ordukin, entregatzen da jatxun España guztiak. Bihar den tokian, ez da? Bai, eskerrik asko nitz, zuen produktu bikaina hauek erakusteagatik, eta segitzazuela ongi lanin, bai? Eskerrik asko, bai. Lagunak, Mirentxu jatetxeko sukaldean gaude eta bertako arduraduna, eta sukaldeko arduraduna, Iñaki Aderarte. Bai, eskerrik asko, gurekin egoteatik. Gaur ezingo dugu, ikusi duzun bezala. Zure bandeja, bai, arraia freskoa, lehenko gunean genuen goxua, postriak, eta gaur ingo dugu arraia. Arraia ikusten zuten bezala, freskoa, ez da dena kongelatua, dena da, ia dena, arrain freskoa. Freskoa, ez da, eta kasu honetan baizer ikusten dut, berezitasuna, ez? Bai, omengo rodabailua da itxasokoa, ez da bizifaktoria, hau bai, bizifaktoriakoa da, eta ikusten zaio, desbina dagoela, gero dukagu rape, izokia, gero dukagu atuna, bakailua, pulpoa eta legatza. Ingo dugu hor, legatza barazkia, Naparran gaude, Naparrako barazkiakin pixka bat. Aitzongi, gaurkoan gure platen izanen da, legatza eta Nafarroko barazkiakin. Aitzongi, hasiko geha listatzen barazkiak, ingo du ikitzen pixka bat, suak, egosi. Aitzongi, lehen da biziko entu moztu? Moztu. Ni zure pintzi zain naiz, zukerra nizi lanin bat, eta zu emengo nagusi, bai? Bale, hasiko geha horik Julianaetan egin gutxi gora bera. Hola ongi? Edo loixok? Fin-finak hobeto. Bale, aitzongi. Aguro egiten da, eta gainekera hauan sartzen da hobeto, eta gero mosteko eta... Aitzongi. Zer eman izun, Iñaki? Erraiten dugu 20 Mirentxu edo Mirentxu jatetxea, ze lotura dauka biok. Bueno, bio da kate bat supermerkatua dagoena hemen Ibardin, Lantxarinean eta Bankarrozen, grupo bat, bentak edo esto, katia dara, eta bakoitza dauka bere izena, eta gu gara Mirentxu, hemen, Ibardinen. Aitzongi, zuek hemen daukazute jatetxea, baina baitere, badago denda,
badago supermerkatua, ezta? Denetatik, ez? Denetatik, bai, aragiak, bai, marrokineria, denatikan. Hori da, urte batzuek atzera begiratuta handitz aldatu da, ibardina, ezta? Bueno, etxe hau hori indala 7 urte bota zan, eta berri jain zuten, eta bueno, ja oso desberdina. Lehen aurkitzen algenuen hemen, eta orain daukaguna, ezta? Bai. Bezero gehienak, frantzesak dira. Bai, ia dena frantzesa dira, bai. Men mugan gaude? Bai, eta jendea ezagutzen, da uste dute beste baskaria, beste jana ematen dugula. Eta gaur egun, dena bezera, arraia eta denatikan. Hori da, hemen ikus daiteke, ez bakarrik lehen, fritanga deitzen zitzaien hori, zerbitzatzen zera amunitz, baina gaurko gunean badagoela, gauzak ahitz, kalitate onakoak, ez da? Bai. Ja, egiten dugu, beste janariak denatikan daukagu 3 menu, bat 12koa, beste 14koa eta beste 8koa, eta hori daukagu karta. Aukeran badagoela nahiunak geixo gastatu, edo gutxixo gastatu. Badauka. Eta prezioa hitz arrazoin? Bai, oso. Hitz arrazoin? No nahiko, nik uste dut, ondo dagoela denentzako. Bai, zeren eta 20 euro azpitikan, edo inguruan hor baduzu menua jateko modua? Bai, egunero. Egone, aztenetikan ikandera. Daukagu, menua eta, bueno, ikusten duzuten bezala gure janaria edo gure arraia, primerako produktu erabiltzen dituzela, ez? Eta lehen bezala, bueno, badaukagu fritangak, kroketak, kalamareak eta gozoiak, zeatikan eskatzen dute, hori bere gustora, eta urdaia espikoa, bueno, gu deitzen dugu urdaia espikoa, txorizoak, xolomoa, eta gauzoiek baita eskatzen dute. Hori dira, betikoa. Sarrera moduan eta jatzen direnak, eta? Bai. Bueno, olongi, erosion ez pasatzea, olongi? Oso ondo, bai. Guain ingo dugu. Pasatzen dutonat? Bale. Venga. Bizkoat horrela. Venga. Orain, hau imar duzu egosi dena. Bai, egosi ingo dugu, ordu gosteko. Neba duzu. Ikusten duzuten bezala, barazkiak ina ditugu. Egosiak, ez da? Egosiak, eta guen hasiko geha, legatzakin. Ikusten duzuten bezala, xuri-xuria, ingo dugu satitu. Eleante. Nire dituzu prestatu kalde batetik, tako bat egin. Ingo dugu nola egiten dugu moztu, etxean ikusteko nola egiten den. Eixurran ondo-ondotik pasaz labana, ez da? Bai, nahiko horrela, tomendikan atirako dugu rasillo bat. Iten dugu erditikan, azalak endu, eta hori buru bat bezala iten da ireki. Aitzun dit. Aitzun, erditik ireki. Bat. Bueno. Hau izango lehitzateke razio bat. Razio bat, bale? Konforme? Gatza pixka batako genuke, eta erdian jarriko genuke barazkiak, Elegante. Aizu, Iñaki, unak ibardinera datorrenak aukeran eguna pasatzeko, aukera ezin hobea, ez da? Claro. Aiztin aipatu dugu badaudela dendak, arropa dendak. Denatikan. Erosketak egiteko modua badagola, ez? Eguneko janari etxeko, gainera guen hasi geha kasu honetan egondu da itxia, internetikan erosi eta bialtzen zen etxera, omendikan dena frantzira, karo. Hori da. Han izin zian atera narainoan eta guk iten ginen jun. Iten zuten dena bidali eta badakizu sekula ez zutela izautu nik ibardina hola itxia. Hemen badaude, hogeita zain zema benta dira. Hogeita lau uste dut, hogeita lau, hogeita bost benta. Eta horrela badaudela, dena itxia,
Eta nik men beti zautu dut egunero egia. Omen beti. Eta oraingoan, hori da. Bai, egon da, bueno, gure kasu honetan COVID historia honekin, egon da pixka bat itxia, bueno, baina supermerkatua eta baskari eten genuen, eraman compra online o, bueno, aukera pixka bat, hori da. Benta, guk bai badakigu beratarrak eta ingurukoak garena zer den, baina benta bat, kasu honetan, Ibardina, Dantxainea eta Balkarlo zen zaudetela, nahi duran, baduzula, jatetxea, denda, arropana, zer gehiago, marrokineria, bai, perfumeria, tabako, bai denatikan, bai. Dentik, hemen aurki daiteke dentikan. Bai, hemen posio esea goizan etorri, aparkatu, eta bueltak eman, jetxi bat ikusi, beste ikusi, rebajak... Arratsarte? Bai, zazpiak arte, eta hoi bai, seiterritako ez alditzen ia inor, denak eskapoen dira. Bai, frantzese badute oitura desberdinak, ez? Bai, oitura daukate goiz jan, amaik territako nazten geha, goiz jan, aguro, eta gero konprak egin, eta buelta eman. Eurek ez direla gelditzen maien edo hitz egiten. Deus ere, ez, jan, eta bai. Eta guk alrebez. Ordu eta terdik aldindo azten gara. Bai, ordu bekaldean, bai. Eta gero sobremesa, zazi noiz arte, ez? Iruak, laurak, bostak ezin bihar. Guk bost herritan izten dugu restaurantea eta jatetxea eta... Gelditzen da norbait, seguro, napartarra hemen baldeko dela, ez? Hemen baldekoa, beudek ez. Beudek, lautako jazten diek bere listatzen, etxera, etortzen dire... Urrundikan, eta horretikan, ordu piko torri eta bidaia luzea ite zaio. Gero badute oitxura bertako, frantzesak bertako digera, egunero etortzeko goti likorra eta erosten. Bai, eta bako eta likorra, gehienak etortzen die, bai. Hori da, etxez merke gorkitzen dut. Bai, karo. Eta oitxura izagente. Bai. Homen, txarakoak eta urruñekoak eta etortzen die, hori da. Eta langile gehienak, bai. Denak Nafarro aldetik. Bai, denak. Bueno, nik Gipuzkoarra naiz, baina bai. Baina dena dira hemengoak, berakoak ia denak. Berakoak, lesakakoak, bueno, bortzirik aldekoak ia denak dira. Eta gazterik gehiena? Bai, gazteriak etortzen dira, bai. Hemen pasatu gara, bai. Eta, 16 urtetan hasi, eta 21, bai. Karrera azten direnean egiten dira, bai. Ja, bertze apera. Bai. Bueno, pues... Horrela da gure bizitza, bai. Bueno, guain egingo dugu, labean sartu, Bai. Botako dugu olio pixkat, eta ja labean sartuko dugu. Eta ja labean sartuko, zenbat minutu eta ze temperatura? Bueno, gutxi gola bere 150 eta temperatura, 8 minutu, arraiaten zen zaio, esne pixka bat hori izaten du, hor dagoela puntua. Hor dagoela puntua, hori da orduan jakitea. Bere puntuan ja, bere salda hori. Salda, etzen danean, ez lehortzeko izaten dizu, hori dela bere puntua atetzeko ja, ez da? Atetzeko, bai. Bueno, orduan sartu behar dugu ja labian, bai? Venga, bere alator. Olio pixka bat dugu eta sartu labian. Bueno, omen dukagu ja egina, olioa batxurekin ja, frefituan, boten dugu, ikusten zuten bezala, olio pixka batako dugu, labian lehortzeko eta egiteko. Bueno, Iñaki, arraia ia labetikan atera. Bai, iagina dago. Ez da, bere salda puntxu horretan. Bai, bere salda puntxua. Eta ziko gehan eba ezu, ze saltsak jarriko bi saltsak dugu, Aipatu pixko bat, hemen ikusten dut? Bueno, hau da, egiteko beti bezala, indugu aldatu. Hau jarriko dugu, esparrago, bueno, zainzuriak, txuria eta horlegiak, trituratuak, egosiak, tipulakin, eta gero ondo pasatua eta esne gain pixka batekin. Eta gero pikilloen salda, ere bai, egosi pikilloa eta trituratu eta hori egiten dugu, kolorea pixka bat, platere emateko bestela oso apala. Motiel gelditzen dela eta honekin bizigarri moduan bizikasun pixka bat ematen dugu. Ederki,
Ba, orduan, errandu zulen ez eitiko beti bazala. Bai. Betiko era zein da, salsa berdean edo? Salsa berdean, bai, horretik eske beti salsa berdean dena egiten dugu. Eta hortik pixko eta ateratzeko? Egin dugu, kasu honetan, ja naparran gaude, zaintzurikin egindako salsa, zaintzuri eta berdiak, bai, eta gero, piperrak, pikillozko piperrakin egindako beste salsa. Horrela, venga, hasiko zena pixkot. Bale. Nola jatzen duzen normalean edo? Pixka bat, jarriko genuke bian, Bai. Arraia ondo ikusteko txurila eta garbila, ez Ongi? gora bera, jarriko genuke arraia, gainean, ondo ikusteko. Bai. Eta gero platera ikusten duzu, ja kolore gutxi aukala jarriko genuke Jardura bizigarri ez da? Bizigarri bat, gure perrejila, Bai, pixka hain bat, maite dugun perrejila ez da? eta ja, esango genuke, salda pixka bat, bota, bere salda. Brillo hori mantendu dezala, ez da? Brillo mantendu, eta horrela, ja... Gaurko platera bizan litzateke? Bai. Iñaki, unat datorrenak edo zein da bezerok gehien maite duen platera edo... Bueno, gure platera gehien ez. Hasi ginen frantzeseko platerak egiten, listatzen eta azkenean hemengo baskari... Hemengo produktuekin egindako betiko betikoakin, bai. Jendik maite duena gehien bat, ez da? Nafarroko produktuak egin. Bai, ensaladak gehienak, ensaladak eta gero arraia. Eta lehen erranduguna, Ibardin, kostalde urbilin dago. Claro, horretik egiten dugu, arraia ezagutzen dute. Hori da. Homen Baionako eta iparraldean lekuak, bakite arraian ikusten dute, homen itxasontzia. Hemengo berri, hori da. Bai. Hemen bertan gaudela, itxasotik bertan. Eta dugu itxaso bertan eta barazki pile bat ere bai. Dugu horretik, homendikan jende asko nahi du aurreko aldian jan, itxasoa eta... Bai, zeren hemen ikara herrizko bista daude, bai? Bai. Kristonak oso... Alture batean, eta gugea azkeneko bizitzan, eta ikusten da itxasoa, larun, gero bortziri dena bestaldetikan, dena bista ederra daukagu. 300 eta 60 gradutan, bai. dena ikus daiteke. Bai. Ikusten Naparraldera eta Frantzialdera. Frantzialdera, bai. Ikusten, pasatzen zea, alde batetikan bestera, segituan. Haizu gu hemen hau ari garela aurkezten ikagarrizko movimenta dago. Ba, ja, jende hasi geha, ja, ordua da. Hasiko diren, ja, frantzesak urbiltzen. Bai, ja, omen, 11 aterritako, 12tako. Hemen izan dio denak. Ja, hartu daukate, ja, ordua jateko. Eta hori da, titizko aurre bezala. Bai. Ze ordu den hori, ja, azten dire eskaka, ja. Gehienez, 12tako ertzen dugu reserbak, 12 aterritako gehienez. Zeatik, jende etortzen da, eta ezin dugu mailak jendeari egin. Reserba zeatik, etortzen badie pixka beranduxago, ezin dugu. Eure dute oitxura jan eta budo aldeitzak. Bai, horretik guk. Budo aldekuak, Napartarrak eta Gipuzkoa aldeku eta bai dugu oitxura bazkaldu eta pixkot atxedena hartu. Bai, eta ez. Unat bazkaltzea etortzeko edo zer da berena? Telefonoz erreserbaiteko? Erreserbaiteko, daukagu 3 ordu erreserbaiten dugu, 12 laurdena gero ordu bat terdiek aldera eta gero ordu biak terdia. Gutxi gora, ordu bat horri biltzen die, etortzen dana, ez biltzeko maia, reserba den dugu. Eta zer da bena, telefono zeitea edo... Normalean telefono zeite duen, baita tortzen dienean goizean, asko egotzen die eta reserbaiten da. Eta etorri eta erran... Esan, baita gaina jendea nahi du mai hori, bere maia, bere lekua, zeatik ikusten. Lehen erran duguna, ikagarrizko bista daude eta jendik nahi du eskinetan. Eskinetan, baina, bueno, horrela da. Lehen otika mugitzen dena, ez? Etortzen. Mugitzen dena, ere badauka aukeran. Bai, den bezala, primero que... Que llega, se lleva el agua. Bueno, joan gara maia? Bai, joko beha, aprobatuko dugu, a ber... Zen horoko itxura, Iñaki. Vale. Venga, guazen probatela. Ba, ikusten duzu zer nolako paisaia dagoen, ezta? Zuia oitxuretu duen zera? Bai, niretzako normala da, baina ja daukagu, bueno, aida garbitzen pixka bat, egondo dago izan eudillak, itxita, baina guan aida garbitzen ikusten da San Juan. Hau Frantzialdia da? Frantzialdia, bai, Baiona,
Urruñan, ja, Hori da. horko kamioa pasata, ja, Urruñan gaude, Frentzen gaude, eta, bueno, beste aldea daukagu naparra, eta, bueno, hori daukagu. Hemen eguldi ederrekin landak ere ikusten dire. Bai. Landaino, ikus daiteke, eguldi ederra delikan. Gaur nahiko laino dago, polita ere. Bai, larun, baita ez ikusten, itxi dago. Larun mendia, 900 eta 5 metro dauzkanak, ezta? Eta gero, naparraldia, beste aldera. Beste aldea, bai. Ikusten duzu zer nolako jantokia edo duten denez, zer nolako itxura eta zer nolako paisaia. Bai. Horretaz aparte ikusten dut ikarrizko menua eta duzula karta bat, bete esan dizu bezala, irun menu, 12koa, 12:28 eta gero infantil txiki bat, eta gero daukagu, pixka vegetariano, bestaletikan karta eta gauzoiek, plater kombinatuak, sarrerak, paellak, hemen haitz zale direnak edo frantzesa paella jatera, zekre eskaintzen duzu, Bai. Hori da, gero, arrainak ikusi dugu, bazuntela, aukera handia, eta aragila, beste egun bat egingo dugu, plater bat aragila, eta interrente bat, eta gauzoiek. Ahitzongi, eta gero postreak ere bai, ezta? Dugu, egin dugun bezera, bai. Aizu, badakitze, nahi bale muzu ongi joan, etorri, mirentxura, hemen. Bai, hemen daude, denentzako, bortziriko jende guztientzako, eta napar guztien nahi duna, etortzia. Badula aukera, denatik. alik eta bekina, zerbitzatuko duzuela eta. Bai. Ezta? Aizu, dastatuko dugu pixka egindako platera? Bueno, pasiko geha argotxuriakin, napar argotxuria, ondo juten saiola arraientzako, eta, a ber. Kaso honetan txardone bat, ezta? Urbindukut, platera baita? Bai, platera bat, pixka bat probatzeko, a ber, zen modu. Oztu baino lehen? Bai, oztu baino lehen, eta, bueno. Ikusi beharko da bertzen nola. Itxura ezin hobeena dago. Bai, xalda pixka batekin, probatuko dugu. Ze ona? Primeran. Mundiala, Iñaki? Bai. Mundiala. Aizu, topa? Bueno. Osasuna? Berdin, eta urrengo arte. Eta jana ona. Hobi hau juten zaigun, eta ja, karta eta gau guztiak. Zu ja txertatu zaude? Ni bai. Ja libre? Libre, bueno, libre ez dakit. Zertik gaur egunean ezek ikuser. Ez, nahi nirren libretik, ja, txertatik libre zaudela, ja emana zaudela? Ja, libre. Hartuta zaudela, ez da? Ba, erran bezala. Eskerrik asko honitz, plazer bat izan dut, zurekin eguna pasatzea. Beste egun bat etortzen zubazteazte, egualdi honakin, eta, bueno, ikusten duzuten bezala ja, jendea hartzen ja baskatzea, eta... Bai. Lehen errandu guna, ikarri goiz azten diren bai, omen, ja, amaika territako, amabitako, ja goze, odena goze. Azten dira, ikusten zuten, bueno, bezala, ja jendea badaukagu. Ja, hasi da urbiltzen. Ba, ez zizut denbora gehiago kentzen. Eskerrik asko nintzen. Bale, zuerik, venga. Eta zuei, eskerrik asko horre goiteatik, berriz ere bueltatokara bertze saio berri batekin, bitartean izan untza eta bizi! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.